zergatik, zergatik, ba azkenean ez da zuezen. Eskerrik asko Nogen taldeari beldur barik 2020 sari banaketa honetan gurekin izatagatik hortxe ditugu Donostiako Daba-Daba aretoan beldur barik jarrera lau haizetara zabaltzen. Ongi etorri beldur barik 11. edizio ezberdin honetara, urten ezin izango dugu topaketa aurrez aurre egin, pandemia dela eta, baina hemen gaude zuzenean Gipuzkoako Foru Aldundiko egoitzan, ni neu, Nerea Arriola, Bego eta Magoia, keinu hizkuntzako interpretak eta Beatriz ilustratzailea, atzean dagoen panel batean margolan erraldoi bat egiten ongoela, sari banaketa bitartean. Eta, gogorarazten dizuegu, gaur azaroak 20 dela, Euskaraldia hasten dela, badakizue hizkuntza ohiturak aldatu eta euskararen erabilera areagotzeko helburu duen ariketa soziala, beraz, egun oso berezia da gaurkoa. Eta asko jakingo duzuen arren, zer da beldur barik? Beldur barik jarrera eta filosofia jende gaztearen gana helarazteko emakundek kudeatzen duen programa da, 3 foru aldundiak eta Eudel bultzatzaile ere direla. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saila eta Gazteria zuzendaritza, Euskal Herriko Unibertsitatea eta EITB laguntzaileak dira. Eta ze helburu du beldur barik? Gazteek kultura matxista eta indarkeria sexistaren adierazpenak eraldatzeko konpromiso pertsonal zein kolektiboa har dezatela. Hori da helburu nagusia. Eta guazen aurtengo lehiaketari buruzko datu aipagarri batzuekin. Aurten 252 lan jaso ditugu, oso datu ona kontuan hartuta zein dan gaur egungo egoera. Hoietatik 204 pasa dira lehiaketan parte hartzera, lan gehienak Bizkaitik etorri dira, 120 zehatz-mehatz, 79 Gipuzkoatik eta 15 Arabatik. Lan gehienak bigarren kategorian aurkeztu dira, hau da 14 eta 18 urte bitarteko parte hartzaileak izan dira aurten gehien. Lehen kategorian, 12 eta 13 urte bitarteko gaztetxoek 34 lan bidali dizkigute. Bigarren kategorian, 14 eta 18 urte bitartekoek 138 lan. Eta hirugarren kategorian, 19 eta 26 urte bitarteko gaztek 32 lan aurkeztu dizkigute, beraz oso ondo dago. Gehien jorratu dizkiguten gaiak hauek izan dira, genero rolak eta estereotipoen haustura, berdintasunaren aldarrikapena, sexismoa eta sexuagatiko diskriminazioaren salaketa, emakumeen ahalduntzea, sexu aniztasuna, kaleko jazarpena eta gorputzan hitzen gaineko indarkeriak eta hoiei aurre egiteko estrategiak. Gai potoloak, oso potoloak. Orduan nik ja nahikoa hitz egin dut, jazta, bota dut. Orduan hain guazen hemen inporta digun asuntora, puntu interesgarrenara, sarira, plater nagusira, bokaio noziara, babarrun janara. Guazen hor atope. Eta, nire ondoan ditu ja urtengo 8 sarien irabazleen izenak, eta, lehenengo hartuko dut, eta Durangotik iritsi zaigu, eta haue dira martxoak 8 zorionak, eta, ikus dezagun lan zoragarri hau. Moja txintxoak eta zerrama irtenak, itxusiak politak, atletak errenak, konplize ditut eta emakumeek ere maite agin ditut dezakegu. denak, konplize ditut eta maite ditut denak.
Langileak alferrak Guk ere salbatu ditzakegu bizitzak. Tuntunak mediokreak klaseko Ua, irabaziok! desegokiak Emakumeak ere gaindarrak izan gaitezke! ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Ama onak atxarra Emakumeak ere izan Urrera jausi arte mozkortzen omenak. Ta umeen merenda usaina dutenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Emakumeak ere soldata dira Maite ditut lotxatiak ausartak Ez dugu horrelakorik onartzen. Iletsuak soil-soilak marimutik Desberdintasunei ez. Ezarritako rolei ez. Emakume kontrako erazoi ez. Gure aurkako gutxiespenei ez. Matxismoari ez. Eta argi geratu ez bada, ez beti da ez. Lehen munduko emeak kapitalistenak, luru saia daukaten andre indigenak, zuri gorri horiak beltzetan beltzenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Noski baietz, emakumeak ere atxeden hartzeko eskubidea daukagu. Noski baietz, bikain neskak oso lan polita. Lan honetan nesken jarrera aktiboa, erantzun kolektiboaren mezua eta lantalde bikaina erakutsi dute. Zorionak, parte hartzaileak Aixa, Daniela, Izaro, Laida, Lucia, Naroa eta Izea izan dira eta zoritxarrez ezin ditugu gurekin eduki, baina mezu polit bat bidali digute. Aurrera. Pasaran urtean, debatzeko bateko hautazkoan, antzerki operatu genuen zazpinezko. Emakumeen eguna, aldarrikatzeko zerbait egitea, ez proposatu zigun gure irakasle Jonalderrek. Hori da, gu orain bideo hau egitearen arrazoia. Bakoitzaren eguneroko bizitzako esperientzietan oinarrituta egin genuen bideo hau. Guk, 13 baino ez ditugu. Eta gero eta violentzia gutxiago sufritzen dugu. Baina guk asko dakigu, gure ama, amamen eta bigamamen historia gure barruan daudelako. Euren borrokarekin, aurrera jarraitzen dugu. Hori da aldarrikatu nahi izan duguna bideo honetan. Guk egunero bizitzen ditugun arazoak eta borrokak eta dena, basiatu gara aldarrikatzen sentimendu handiz. Azkenik, emandako zariagaitik Eskerrik asko! Zorionak ekipo oso ondo, baina badaukagu lehen kategorian lanen artean aipamen berezia, eta zein izango da irabazlea, kasu honetan, hemen dator, eman buelta zura ipuñari lanaren parte hartzailei, zorionak Ermuatik aurkeztu digute lana, zorionak Gora Ermuako gazteak, zorionak. Eta lan honetan originaltasuna eta garapena nabarmentzekoak dira, ikusentzunezkoa pieza oso ondo pentsatuta dago. Neska eta mutilak agertzen dira, baita talde lana eta erantzun kolektiboa ematen diote problematikari, beraz, ikus dezagun beraien lan bikain hau. Bazenbei, txanogurri txuzeneko neska bat. Beti txanogurri bat zeragana. Egun batean, bere amamaren etxera zijoala, Otxe batekin egin zuen tono. Eta... ez, denok dakigu historia hori. Oraingoan ez da aurrera izango. Hon hemen, prestatutako historia berria. Kaixo mutilak!
Macho. Arropak aldatu. Tapatu zaitez. Makillaje hori kendu. Ni ez naiz horrelakoa. Nire erabakiak hartzeko gazte naiz. Nire bizitza nire esku dago. Bideo honetako parte hartzaileak ikusi dugunez, Naroa, June, Lucia, Ekaitz, Aspe, Lorea, Aner, Miren, Unax eta Martin izan dira. Beraien hitzak baditu, guazen ikustera nola jaso duten saria. Kaixo, gu beldur barik lehiaketaren parte hartzaileak gara. Eta gure bideoa eman buelta zure ipuinari da. Eta gaur, azalduko dizuegu nola egin dugu. Orokorrean gure bideoa ondo antolatuta egon da, baina ere desadostasun batzuk egon dira ideietan. Arratsalde oso bat egin ginen bideoa grabatzen eta gero bi pertsona beretzean hitako zuen. Zoritzarrez, gizarte honetan matxismo asko dago. Eta bideo honetan txalogoritzu dena edozein emakume izan da. Eskerrik asko posten gehagu ere. Eta, sari banaketarekin segi aurretik, ikus dezagun segundu batean nola dabien Beatriz bere panelean. Eta guazen orain, daba aretora, bertan daukagu Nogen taldea, egun hauetan beldur barikin musika jartzen, eta, ez gaude bertan, baina aprobetxatu dezagun eskeletoa pixka muitzeko. Kaixo denoi berriz hemen jarraitzen dugu daba areton Nogen taldea gea. Zorionak lehenengo kategoriako irabazlei, zuen merezitako sario irabazteagatik. Eta zorionak baita Naia eta Kristinai, sinopsi lehiaketa irabazi dezuelako, eta horrek esan nahi du gure disko bat firmatuta eramango dezuela etxea. Hau da gure lehenengo diskoa, eta poltsatxo hau baita eramango dezue, dala diskonekin batea atera genuen merchandising. Eta gogorarazi nahi dizuegu, bigarren disko aterako degula aztorako 25, gaueko 12 entzun gaiongo dela plataforma guztitan, eta primizia modun esango dizuegu, txano hauek atera behar ditugula, negun ondo abrigauta juteko kaletik, eta Naia eta Kristina zuek baita etxea eramango dezue hauetako bat. Así que, zorionak. Eramango nauen
esker, Nogen taldea. Bueno, eta jarraitu behar dugu, ondikan sari pila ditugu banatzeko. Eta guazen, bigarren kategoriako lan irabazlearen gana, eta hau da Lerro berrien artean zorionak Ondarruko gazte hauei gogorarazten dizugu bigarren kategorian 14 eta 18 urte bitarteko pertsonek parte hartzen dutela, lan honek bikain landu du bebe jarrera, rolak, estereotipoak eta mikromatxismoei aurre egin behar diegula bai noski. Ikus dezagun! Jaso baino hori naua, atrapatasa. Danak dakixe zein zazen, zeuk be, ez dakixunin zer guzta eta zer ez, zer jantzi eta zer ez, zein matxe eta zein ez, eta zein isan eta zein ez. Batu liburu bat eskuz pasetenan moure, pertsonon rolak, zereginak, estereotipuk, geurizte azten jundi. Imagina hain dakau onartute, askotan ez gala konturatzen aurrin dakaun realidadiaz. Siempre me dan lo que quiero. Chingan cuando yo les digo y ninguna me pone peros. Baina ez, inok ez dauberan buru machisti konsideraten. ¿Qué hace una mujer fuera de la cocina? Turismo. Baina ez, bakarrik txiste batzan. Diferenti xatik, bihurtu etxengatxu. Eta zelan ez, gona bat jantzi, eta ja begirada guztin zentru gazta. Bueno, batek jantzien jabelako akarrik, eta bestik, luziei, ero motze irakarrelako. Ze hemen soziedadin dana etiketatara, za, ero puta, ero monja, ero descuidada, ero superficial. Ez da izuek, baina guk pentsaten dugu aiara da ordu horek itopateko eta berdintxasun baten bizitzeko. Ze hemen geuga geure burun jabe eta geugust erabatea geure liburu idaztea. Hori bai, feminismo oinarritxute. Baga ikastelako, haustarta kastelako, eta danok alda batea lortu geinkelako. Ze hau ez da bakarrik emakumin borroki, danonara, eta alkarreaz indartzua baga. Eta hau normalara, baina hau bebai. Eta espatzu gustaten, jakinarazikotzu hau zeuk bakarrik dakazule arazu. Ze geu, gaztiok, iraultza barrixega eta eskemak apurtzen gatoz. Así que mesedes pentsa, matxe eta isan. Garrantzirik emon baik, ze zangora ben, ero zerrez, aurrea guzelako. Eta sinistu, nahira benak etorri, etorrikora. Así que ole la pluma, ole los marimachos, las boyeras eta ardibaltz guztik. Ze gu revoluzioiga, eta inoz baino gogo esauaz gatoz. Eta zeu, bai zeu, pantaiaten zazena, bakarrik zeu nahi bozu izan zinke aldaketa honen parte. Mezu indartsua ahalduntzea publikoa erakusten du, publikoaren arreta bere ganatzen du eta amaieran publikoa interpelatzen du eta denon implikazioa eskatzen du, benetan lan bikaina. Lan hon egileak dira, Aizea, Maili, Itxasne, Jon, Aritz, Nerea eta Niko. Eta bideoa bidali digute sariaren berri eduki dutenean. Aurrera! Haupa, gulerre berrien artean bideun egiga eta gore proiektun gora berak azalduko zuhauz. Azteiko argin airolaga pasen urtien grabatako bideorela. Haude, koronavirusek gure bizitzeta aia horretik. Prozesua dago gizonez, hainbat oztopok bigendun. Alde batetik denpori, proiektu aurraro migendun ikasketakin batea eta oso gatzen gazkun. Bestalde, pio bat arazo tekniko okean duen, baina alan dabe kristo mogure pasean duen, eta dudo haik alde positibun negatibun gainetik egon zin. Honeaz lanaz, transmitiu nahi izan duena da, ba, nundi gatozen aztu baik, onartun birdoguela, denporiaz, ideak evoluzionaten junbirdile, eta honeaz bateak izarti. Galdaketi liburu baten izaturo hau. Espero gustatu xana. Mil esker! Zorionak. Bueno, eta bigarren kategorian ere badaukagu aipamen berezia, nork eraman du saria? Ba, Berangotik
porke lanak eraman du, oso ondo adierazten du, kasu honetan intersekzionalitatea, aurrera bideoa. ¿Por qué? ¿Por qué en el uniforme de colegio tenemos que llevar la falda con cierta largura? ¿Qué significa eso de un mínimo de decencia? ¿Qué insinúas? ¿Y por qué si yo me pongo el uniforme de chico soy una rebelde y si él se pone el de chica es ridículo y se van a burlar de él o lo está haciendo de broma? En serio, explícamelo. Y siguiendo con el tema de las faldas y la decencia, ¿por qué ella es menos o más que ella? De verdad, es que el tema de la ropa no lo entiendo. ¿Y quién te ha pedido tu opinión? Oh, y otra cosa, ¿por qué consideras que ella es menos mujer que ella? ¿O él menos hombre que él? ¿Por qué la dejas de lado a ella? Y a ella. Bueno, y a ella. O a ellas. ¿Por qué? ¿Por qué ella cobra menos que él? Por no hablar de lo poco que cobra ella. Y de que ella ni siquiera encuentra empleo. ¿Por qué es esto? ¿Por qué? Oh, claro, tú estabas ahí. Zorionak Berangoko Enara Alonso Izagireri oso ondo adierazten du lan honetan nola patriarkatuak gizona beraz txuri ez garenon guztioi nola zapaltzen gaitun. Guazen ikustera Enarak zer bidali digun? Cuando leí las bases del concurso, la primera idea que se me vino a la cabeza fue que no solo es importante la igualdad entre hombres y mujeres, sino la igualdad entre mujeres de diferentes razas y diferentes orientaciones sexuales o que se les haya asignado un género u otro al nacer. Y sí, bueno, trabajé con esa idea sobre todo y cuando me puse a iniciar con el proyecto, que además fui algo corta de tiempo, entonces, en fin, lo que hice fue una lluvia de ideas, luego de esa lluvia de ideas le di un poco de coherencia, escribí un guión y sobre ese guión lo grabé y con esa grabación trabajé y lo animé y ya está. Eso es todo. Ba, zorionak, Enara. Bueno, eta jarraitu horretik mesez, guazen, ikusezagun nola dijoan Beatrizen artelana. Bueno, jakingo duzun bezala, beldurbariken irudia aurten 5 buru dira, Beatrizek egindako 5 buru, baina bozeto moduan aurkeztu ditu, eta orain, zuzenean margotzen ari da. Ikusezagun nola da bien. Eta egun honi, beldurbarik musika jartzen handitugu nogenekoak daba aretoan, guazen beraien gana. Egun honi esker. Urrengo bestia, bide batez aprotxatuko dut zoriontzeko bigarren kategoriako sarituei. Eta urrengo bestia aurkeztuko dut gertu du izena. Eta, bagoaz.
itxietan, ondoan esnatzean, benetan dakit, urruti iristen, saltoak arbatez, began egitea, nik ez dut aztu nahi, ez dut aztu nahi, ez dut aztu nahi, ez dut aztu nahi, begiratu orain, esan ez zaigula, azkenek galdiuna, ekaitzatea joan. Bueno, eta guazen orain, 3. kategoriako irabazleekin, gogorarazi zuego 19-26 urteko bitarteko gazteek hartzen dutela parte kategoria honetan, eta beldur barikeko 2008ko 3. kategoriako lan irabazlea da, Oldartu. Hitz indartxoa ekarri zigute, Bilboko neskauek, mezu baikorra eta argia helarazi digute, eta baita elkartasuna eta taldelana. Ikus dezagun. No me gusta cuando me mandan, cuando dictan en mi cuerpo. No me gustan los estigmas que limitan mis derechos. No me gusta no poder gritar cuando reprimen mis versos. No me gusta que me juzguen por mi ropa, por mi aspecto. No me gusta la censura que esconde mis pechos. Me gusta cuando visto y cuando estoy desnuda. Me gusta cuando grito y me gusto sin censura. Me gustan las siluetas de mi cintura cuando rompo las cadenas de mi tortura. Me gusta cuando bailo, cuando río, cuando vivo, cuando lucho. Cuando lucho soy arte. Cuando lucho soy libre. Soy libre cuando muestro lo que soy, como soy, cuando mi cuerpo es mío. Me gusta cuando despierto, cuando abro los ojos, cuando me revelo y te revelas, cuando grito por mí, por ti, por nosotras, por ellas. Parte hartzaileak Aixa, Leire, Asier eta beste Leire, bi Leire, izan dira eta ea ze esaten diguten. Hola, somos Aixa y Leire y somos las creadoras del vídeo Oldartu, Revélate, junto con Asier y Leire, que no pueden estar hoy aquí grabando este vídeo, pero bueno, nos acompañan en el sentimiento. Y nada, queríamos dar las gracias al jurado por haberse fijado en nuestro mensaje, por valorarlo, que yo creo que todas las chicas hoy en día estamos un poco hartas de la censura, de nuestros cuerpos y de nuestros sentimientos. Y nada, es un vídeo que hemos hecho con mucho cariño, con mucho amor, que ha sido muy especial para nosotras y para las chicas que han participado en él también. Y que esperamos que os guste tanto como nos ha gustado a nosotras hacerlo. Sí, nada más. Y muchísimas gracias por el premio. Un beso. Haupa zuek neskak, zorionak. Eta bueno, norri izan ote da 3. kategoriako aipamen berezia jaso duena? Bueno, gure misioak lanak eraman du, zorionak Gasteiztik aurkezten digute lan hau. Ikusentzunezko lan bikaina da, eta gainera umore ukituarekin landu dute beldur barik jarrera. Ikus dezagun. Gaurko misioa oso arriskutsua da. Badakizu ez dela lehen aldia gutako bat kaltzen dugula.
prest egon behar gara edo zertarako. Nik ez dut ustal izango udanik. Aurrekoan oso txarto pasatu nuen, beraz ez naiz arrizgatuko. Lasai, zu nirekin etorriko zara. Makilori erabilgarri izango zaigu. Beno, eta besteek zer ekarri duzu eba besteko? Nik batea ekarri dut. Ba, nik horitakoa! Baina, zenbat aldiz esan dizut prest etortzeko? Ai, ama! Tori, hartzazu pimienta potea. Hau izango da, magia? Besteak ere horrela zabiltzate. Nik segurtasun gala ekarri dut, begira. Wow! Ondo egina, hori bai estrategia. Nigatik lasai egon. Horrekin ez zaizu inorrepiluko, Askida! Berando egiten ari da, eta okerrago izango da. Ahalik eta azkarren egin behar dugu misio hau, inoratzean utzi nahi ez badugu. Eta betikoa errepikatzen dizuet. Iristerakoan abisatu ondo zaudetela. Ez dugu bidean beste inor galdu nahi. Ados! Bai! Bagoazen! Kaixo, guapa. Laguntzari behar? Emakumeok gure egunerokotasunean bizi duguna umore puntu batekin jorratzen dute, baina mezu bat oso argi jarri dute dela beldurrak ez da txantxa. Gainera, geure burua defendatzeko eskubide aldarrikatzen dute, azken batean hori bai da autodefentsa feminista, beraz oso ondo neskak, zorionak. Parte hartzaileak Iratxe, Alazne, Anemai, Eider, Uxue eta Nokila dira, eta goazen euren hitzak entzutera. Hau, pakaixo, Iratxe Agilera naiz, eta gure misioa bideoa egon nuen, baina unibertsitatekoek egin genuen, eta guk zeben taldea gara, eta azalduko dizuegu zelan joan zen proiektu hau. Hasieran gai aukeratu genuen, eta egia esan erresa izan zen, azken finean emakumeok egunerokotasunean bizi izan dugun edo bizitzen dugun zerbait delako beldurra. Lehen oparrandan ateatzen ginean, etxera juteko momentuan, lanera gauean juten bazea, edo kalean gertatzen zaigun zerbait delako. Eta, gaiaren garrantzia dela eta, hasieran pixka bat zaila iruditu zitzaigun nola bideratu jakitea, baina azkenean umorearen bidez egitea erabaki genuen, eta bideoaren bukaeran mezua argi duztea gaiak berez duen garrantzia azpimarratzeko. Eskerrik asko eman diguzuen sariagatik eta gogoratu, beldurra ez da txantxa. Agur! Agur! Arte! Eskerrik asko zuei. Eta, aztu baino lehen mesez, entxufatu dezagun Beatriz, ea zemuz da bien bere lan izugarri hori egiten? Eta, dabadabatik hortxe ditugu nogen taldekideak, ea ze jartzen duten, ea ze abesten duten momentu enten. Venga, guazen. Zorionak 3. kategoriakoi. Guazen urrengo bestikin. He venido a mentir otra vez, subir aquí a decir que estoy bien y volver a empezar y volver a tropezar hasta que aprenda a caer.
besoak astitzea ez da ondo aterako galduko naiz luzean oren batetan da bale bat harrapatuko dut zuretzako da bale bat harrapatuko dut zuretzako da bale bat harrapatuko dut zuretzako. Bueno, sari banaketaren amaierara iristen ari gera, baina oraindik bi sari potolo ditugu banatzeke, parte hartze saria eta ikusentzunezko lan onenaren saria hain zuzen ere. Goazen lehenengoarekin, parte hartze sariarekin, badakizu hau webgunean bozka gehien lortu dituen sariak eramatun da, hain zuzen zuek bozkatzen dezuten lana da alegia, eta aurtengo parte hartze saria 2587 bozkekin lortuta webgunetik, izan da Oldartu Rebelaterentzat, bai sari bikoitza, zorionak neskak, utzi digute bideotxo batea, zer dioten? Kaixo, somos Aisa y Leire, que junto con Asier y la otra Leire formamos el grupo Shelter Films y somos los creadores del vídeo del Oldartu. Y queríamos agradeceros a todos los que habéis votado por nuestro vídeo y los que habéis compartido para que otros voten, porque gracias a vosotros hemos ganado el premio a la participación y aunque estamos muy ilusionadas por ello, nos quedamos con la respuesta tan buena que ha tenido el vídeo y todo el feedback que nos habéis dado, que ha sido estupendo. Y que muchísimas gracias por el premio y un besito. Goazen azken sariarekin, aurtengo ikusentzunezko lan onena da, errebelazioa lanarentzat, aurten saria Gipuzkoan geratuko da, Hernani nain zuzen ere. Miren eta hoxe berezi hartua Lonbidek, berezi Arts proiektuaren baitan sortutako bideo animatua ikusiko dugu jarraian. Teknikoki oso lan ona aurkeztu dute, musika, hotsa eta irudiak oso modu poetikoan lotzen ditu, eta aniztasuna islatzen da gorputzena, identitatena, sexualitatea eta afektuak azaleratzen ditu, ikus dezagun lan bikain eta ederrau. Zertarako neurtu bizitza baten prezioa. Jaio aurretik eta betiereko eternala den juizioa. Esplika dezala norbaitek artifizio honen zioa. Begi aurrean sortzen ari zaigu eta talde errebelazioa. Bizitzak aski izan daitezen pizten ari den desioa. Hierarkia bat sortzen duen azalaren kolorea. Zuritasuna, zurita, asuna, zein da honen balorea. Kolorez betetako besarkada batek duen zaporea, herri eta errealitaten asketa dotorea. Mundua ez aldaba izango hobea morea. Bizitza baten gorputza, pertsona baten neurria. Tamaina batzuk nahiago direla ondo dugu irakurria. Teoria honen zentzua naiz izan nahiko urria, zaila da moztea sufrikario ur iturria. Guk maiteago gorputz libre jostari eta bihurria. Burutik pasako zitaizu noizbait zerrote den generoa. Ez zaitez izan, dikotomia jarraitzaile sutsu beroa, izatearen itxaso zabalean dabilen luxuzko kruzeroa. Bizitza bai da izatea, gorputz bat bero-beroa. Norbera izan dadin norbera dena, eta dena izan dadin geroa. Diote gutxiago dela elbarria den gorputza, esklerosiduna, itxua, hankagabea, bai teoria zaputza. Baztergarria omen da, minusbaliatu izate hutsa. Irekitzen hasia gara ordea moldagarretasunaren kutsa. Pertsona guztiak bizitza duina izatea baita funtsa. Galtzeko mundu bat izan daiteke buruko mapa mentala. Eroa izatearen eta ez izatearen arteko lan garagala. Zergatik ezin izan daiteke pertsona bat irrazionala.
bazterkeriaz ez dadin izan errealitate bat gizartean bisuala. Pertsonala den gaixotasun bat ez aldaba soziala. Laztan, fereka, atrakzio, desira eta sexua. Azalarekin pentsatze hutsak sortu dezakeen sua. Denentzat ordea ez da berdin amorante prozesua. Desira eta sentimenduen arteko erlazio komplexua. Pertsona adina harreman daude, argia da mezua. Zaila da esplikatzen zer den maitasuna, izan daiteke kolektibo izata, aizpatasuna. Nik bakarrik eta taldean nahi dut guztion askatasuna. Beldurri gabe, libreki, bihurri eta kanpora asuna. Feminismoak ematen baitigu bazterretatik berotasuna. Zorionak neskak, guazen euren hitzak entzutera. Kaixo, uxo berezi hartua lonbide naiz, eta errebelazioa bideo laburreko egiletako bat naiz nire aizpa Mirenekin batera. Ikusiko zenuten bezala, bideoa frame frame edo ilustrazio osatutako bideo labur bat izan da, ondoren ere eztak egindako audio eta musika lanketa elkartu eta emaitza hau eman duena. Eta orokorrean helburu nagusia edo izan da, bazterretako edo marginalizatutako errealitateak zentrora ekartzea eta hogei irudi eta espazio ematea. Eta nahiz da jakin eta diogun testuan pertsonain errealitate daudela eta hauek irudikatzea zaila izan arren, espero dugu ikusleak lortu izana edo bertako irudi eta pertsonekin identifikazio minimo bat edo horretara iritsi izana. Eta oro har bideoa ere ikuslearekiko gustoko izatea. Bueno, eta sari banaketa amaitu baino lehen, guazen dabadabara Nogen taldearen azken diskako abesti bat edo kantu bat aurkeztuko digu Nogen taldeak, baina gero ez jun, gehatu zaitezte, zeren Beatrizen lana amaituta ikusi behar dugu. Guazen, dabadabara! Bueno, ja bukatzen nahi da, eskerrik asko streaming bidez sari banaketa hau ikusten egontzaten guztiri, irabazle guztiri noski, eta parte hartu dezuen guztiri ere bai. Gu bagoatz, jarraitu dezagun dena batea une oro, momentu oro gure bizitzatan beldurbarik jarrera hori praktikan jartzen. Nosotras ya nos vamos con esta última canción y, bueno, hau da zeri begira hartu nahi duzulo. Ez dela denbora ikatzeko hemen, ez dugu neri utzi bizi gabe.
Zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira, zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira. Zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira hartu nahi duzulo. Ez dela denborarik hartzeko hemen, ez dugunerik utzi bizi gabe, inoiz amaituko da ez dela ere, orain zurekin azken otararte, orain zurekin azken otararte. Eta bon, orain bai iritsi gera sari banaketa berezionen amaierara, hemen Beatriz González artistaren panela amaituarekin. Zoriona, Beatriz, politia geratu da. Eta bueno, gure aldetik eskerrak emata besterik ez daukagu, Beatrizi, Amagoi eta Begori, zein hizkuntzen interpretazio lanetan ibili direnei, antolakuntzari, Leire, Andrea, teknikariari eta mundu guztiari parte hartzaileei eta zuei pantailan bestaldean egoteagatik. Jarrai ezagun, beldur barik jarrera, etxean, kalean, gau eta egun aldarrikatzen. Gure partetik beste zerrez, muxu bat eta horren gortera arte. Aio!